Izaneten, egia esanen ez ondo gogoratzen nola zinitzen. Badakit konbidapen bat jaso nuela eta baietz esan niola. Lurdesekin hitz egitea oso erresa da. Ez dugu aurrez zertaz hitz egingo dugun adosten. Astero zita bat dugu eta lagun batekin kafe bat hartzea bezala da, bakarrik Skypeen bidez egiten dugula. Duela gutxi proposatu zidaten Argentinako emakume batekin aritzea. Orduak kuadratzea ez da erresa, ze laburtuz niretzat oso interesgarria da, ze jende oso desberdinekin hitz egiteko aukera dut, eta uste dut bidelarientzat ere interesgarria dela bere inguruan euskaraz aritzeko aukerarik ez dutenei euskaraz aritzeko aukera hori ematea. Animatuko nituzke bidelagun bezala sartzeko dudatan daudenei, ze norbera jartzen ditu mugak. Nik astero hitz egiten dut 2 personekin, baina norbeite 15 hitz nahi badu eta persona bakar batekin ez dago inolako arazorik.